Gauzak bi aliz pentsatu, pazientziakin eta lasaitasunakin. Bai, oingo bagenuke, hoi beste era batea esan izan da, gauza erabakia edo zure iritzia edo bota aurretikan amarrarna sartu edo amarrarte kontatu, eta hor beste iritzia tatetzen da. Zer lehenengo xutan zauden, reakzioi ez da, ez zutzat onena dena, ez bestintzat onena dena, ez zu kontu neuki zatuna, ez bestia kontu neuki dena, da zu mindu zatu eta dapa, muturreko amatea zela. Muturreko batekin bestia, erra jasoi, bino zure eskumuturrare izorratua. Eta gero, baja, aste bat baja. Zertako, zertik, eta zurruta gehiagiteko, eta gize, momentuko zu horregatik. Momentuko zu horrekin ez da proiektuik altxatu, Proiektuk altxatu dira, edo aurrea manda, Euskal Herrian bizi gala. Euskal Herria donegoera mandin badu da, jende asko, egunero, indulako, zehose. Ez da momento bat ininden, esplosio bat. Momento bat esplosio dia, urrengo momentun desagertu dinoik. Oikin ez du zinua. Netza interesantia eguneroko bizitzan kontu neukita, gu mintzia erraza da. Bestik mintziare bai. Orduan, erantzun naman aurretik, bi aldiz pentsatu. Ez du sanai zuk nahi zuna eziteko, Ez. Zu nahi zunein, izan zate politiko hipokrita xamarra, jakiteko nahiko ezker eskua euki, eskubieko eskua nahi zu bezala, bestiriet mintzeko. Haizu, afaltzea torko altzat, azuketzu bat egoik. Esatu maiozu, ez, jonkakaitia, azkenazo pakin, hoi da sentitzen zuna, gine momentu hortan, ez, pentsatu pixkat, eta, baldin bakizu kirolaria dela, bihar kirola inenik eta bakikoan faltza gota magatu, luzatuko gatuk eta biharretzeo kiroli, eta galdituk galgatu bihar kirola iteko. Behoi ez aldare gezurretan haitziare bai. Gezurra, ez dakit. Gezurra, behai behira, netzata, erdi gexur bat, erdi gexurra bat da, agian ez zoi pentsatu, ni kontu nuki adibidekuan botzen nina, hola, geho kasuk tokatzen dinin, nik pentsatu jot, bai gezu nola erabakitzen duten, zuti jarri, urko dizena aurrera atzea. Eta hemen hau ikia netzatona da, nehe aurreakuntza espiritualantzatona da, bai, posen iteut. Ez, ez dut ite. Niko lartu, alazte. Bai, hoi arkikasi da. Nahi du nabaki. Bai, oire hobetu berda, inberda perfekzionatu berda tekniko. Da kinesiologia ditzen zaiona, ayurveda jatorretik datorrena, persona osotasun batin kontu neukitzen medikuntzatik. Interesantia bitu, eozein nausik langile batei gauza esan behar jonin, bi aldiz pentsatzen bau, langile horren joeratan, langileoi kontu neukita, langile horren agian mindu adon, edo ze bizitun, pixkat, iten baldin bau, marko teoriko zela ez, bere egoera nola da, eta botako jo bota behar jona, beak asimilatzeko eran, azkenin guk nahi duguna zer da, mezua bota, hola, vomitatu, edo bestik mezuen tzutia. Bestik mezuen tzutia nahi badugu, bi gauza daude, bat da asertibidadia, ni nola sentitzen eta blak bota, eta bestia empatia. Beste persona horrek ni nire ezinion nau ulertzeko nola esango jot. Teknika dia. Komunikazion no violenta du izena. Marshall Rosenberg da sortu zuna edo, zabaldu dura.